barreari lotutako artista bat, eseri eraziko dugu hemen aurrean, bera klauna da, eta mundu osoko sudur gorriek lortzen dute, ezta, guregan horrelako arreta bat erakartzea, eta bakoitzak bere estiloa du, klan bakoitzak bere umorea, bere kontatzeko modua, horri buruz hitz egin behar digu. Biba, Bea Larrañaga, Ibeaz! Kaixo, Arratsaldeon, Bea. Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Klauna, esaten da, Bea, arte eszenikoen artean zailenetakoa dela. Hori zuk entzun izan duzu? Bai, berez antzerkilari bati, galdetzen badiozu, ea zaila den klauna esango zenuke baiet. Ni berez lan asko egin behar dezu zure klauna payasoa esango nuke, asko esaten dute, zer da klauna, zer da payaso klauna gauza berdina da. Berez klauna esaten da ingelesez, ez? Eta bai, lan asko egin behar da zure payaso lantzeko. Eta nola begiratu behar dezu zure barrutik, ez? Zure gauzak landu behar dituzu eta zutaz parra egitea bestetaz edo beste gauzetaz parra egiteko eta bestei parra sortzeko, bai, egia esan oso lan sakona dela eta, aberasgarria baita. Hori esan behar nizun, zaila bai, baina animazioetako espresiorik aberatsenetakoa, omen da, edo liluragarriena. Bai, niretzako bai. Nik hori aukeratu dut, bai, hori daukagu rantxerak eta da baita dia. Baina, bai, niretzako bai, nik topatu detor publikoarekin gertutasun hori ez, topatzen dezu zuzenen, eta baita ere iraultza egiteko teknika bat oso aberasgarria da, oso, azkenean garrantzitsua lortzen dezu, nola emozioekin lantzen dezu, eta egunetarako gauzekin lan egiten dezu, ez? Mundua pixkat aldatzeko, eta hoi. Aldatzeko, ez da? Eta zundoi sartu zinen mundu honetan, klaunaren munduan? Hasi nintzen 2006-en, orain 20 urte. 20 urte, laizter? Bai, hori da. Ospatu egin beharko duzu? Bai, hori da. 40 urte dauzkat, eta 20 urte, dena ospatu behar da. Eta zuk, pertsonaia ezberdinak gorpuzten dituzu edo zure klaun bakarra daukazu? Berez, lantzen ditut personaje desberdinak. Dauzkat desberdinak bat, da Gozoa Etxezarreta, dala gozogile bat, ikuskizun batean daukate bomba bat naiz, ikuskizuna da, eta egiten ditut bombak, txantillizko bombak. Gozoa. Bai, hori da Gozoa Etxezarreta, gero dago beste bat mutua dela, beste batzuk direa azkarrenak, ez? Azkarrenak direnak, bai, Hori, interesgarria da esan duzuna, ze klauna askotan mutuarekin lotu dezakegu, baina ez du zertan mutua izan. Ez da horrela izan behar. Bai, dira txirrimiri eta txiribiton, ez, daukagu referentzia bezala, eta dago bat, aurpegia txuria daukana, ez, hori da jakintxua, bestea da erdian dagona, beti jasotzen ditu kolpe guztiak, eta gero dago tontoena, ez, dela batzuetan mutua dela, bai, Hermanos Mars bezala. Eta zuk, somatzen duzu, ze publikorekin konektatzen duzu ondoen edo ez dakitzek haurtxoekin, gaztetxoekin, helduekin, nola ikusten duzu hori? Emakume helduekin. Bai? Asko. Bai? Asko, bai. Egia esan, gehienak, ikuskizunak juten direnak gehienak, porcentaje handiena, emakumeak dira. Eta emakumeek helduk normalian. Eta hori zergatik izango da? Ez dakit, nik usteet hoi potentziala handia dagoela, ez da? Emakumeek helduk asko daude. Interesatutak daude, ez? Bizitzako gauzetaz eta nahi dugu baita ere zaintza daukago hor, eta kultura, egia esan, hor gaude, emakumeek helduk. Eta zuk, ikastaroak ere ematen dituzu, jendeari ere laguntzen diozu klaun izaten? Bai, ematen ditut bai jabetxe eskolan, emakume jabetxe eskolan, eta baita ere daukagu lokal bat Tolosan, Intu Jai Espazioa, eta hor daukagu
baita ere, horre ematen ditut klaseak, eta asko disfrutatzen dut. Eta ikasten dut asko baita. Jendea gerturatzen da, Euskaldunak klaunzalea gara? Ba, bai, egia esan, gero eta jende gehiago gerturatzen da klaun tailerrak probatzea, baitere profesional asko daude, emakume asko daude baita, eta bai, batzuk bai denbora pasa bezala, beste batzuk probatzeko, edo nahi dutela beste gauzak egitea bere egunean zehar, ez? Eta hor topatzen dute espazio bat, non topatzen dituzte lagunak eta daukate beste modu bat denbora pasatzeko eta ondo pasatzeko, eta emozioaz hitz egiteko nalako gauzak. Filipa Balbina da zuk egiten duzun beste pertsonaia bat. Ikusiko dugu nola egiten duzun Filipa Balbinarena? Hementxe, begira, ikusi. Filipa Balbina, nolakoa da Filipa Balbina? Filipa Balbina da emakume bat, beti bere ametsa izan da aurkezlea izatea, ez? Eta hor dauka aukera aurkezlea izateko, baina beste emakume pailazen aurkezlea izatea. Lortzen du, ez? Eta hor dago, bai. Bai. Eta asko gozatzen duzu lan hau egiterakoan, zure urduritasun momentuak ere pasatzen dituzu, erraza da hau zuretzat, nola bizi duzu hori? Ez da erraza, bai urduritasuna beti dago, baina bai da motor bat, ez? Aurrera jarraitzeko motor bat, eta gauza sortzeko, eta bizirik mantentzeko, baita, ez? La txispita de la vida. Bea, nola jakin dezakegu nun ikusiko zaitugun, nun dituzun zure emanaldiak? Orain eukiko ditut umentzako daukat beste ikuskizun bat, egongo naiz Lasarten, eta asko egiten dut lana udaran zehar kalean. Ados. Kalean, bai. Nago Artekale elkarteen barruan nago, eta hor laguntzen da asko antzerkilariei kalean egiteko lana, bai. Orduan Lasarten ikusiko zaitugu, edo bestela udan kalean ikusiko zaitugu, han eta hemen, ezta? Bai, eta espero dut antzoki batean egotea, emakume paiasa bezala, oso zaila da sartzea. Gustatuko litzaizuke hori lortzea. Ea norbaitek entzuten duen zure eskaria. Bea, eskarik asko benetan etortzeagatik, eta klaunaren barruan zer dagoen guri kontatzeagatik, nahi duzun arte. Segi lasai, ze bakigu presa daukazula joan egin behar duzula, beraz, asteburu nahi izan, eta nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei. Mila esker benetan, eskerrik asko.